azkenengo seiak atarako dituzte eta gero lehenengo seiak. Ez daki. Igual epaile kaputxuet harritu egin edo sorpresa manda dute. Bai. Ez egar argi ez egoteko. Jakitze irizpide hartu dituzten kalauta egiteko, baina bueno, ikusiko du. Haude, fisiko egarrak, gaurkoan. Beste urte batzuetan jode, Kondizioa... oso ongi etorri da gaurkoan Mikel, oso ongi. Ikusten da zelan, lehenengo aldetik lehen esan duguna, bestak baino denbora gehiago dabilela entrenatzen, urteak direla eta gero... Bai, azkenean hainbeste denbora egon da hain fin edo... Hori definituta, hori da. Nabarmentzen da ere kalidade muskularra. Hori, besteana baino altuagoa dela. Claro. Eta kontuan izan behar den beste oso bat da, zu gero eta denbora gehiago bazaude definizio puntu horrekin zure azala azkenean, gero eta finagoa egiten doa, eta urrengo definiziorako errezago ingo zaizu, hobeto ikusiko zaizu eta guztia. Paperezko azal hori esaten da. Hori da. Askok piel de escroto deitzen diote horri, azal horri. Hain fin den azal horri. Zago lepoak, lan asko dagoen atzean, dia. Ikusten dugu lepo pose horretan, nola